Bertako eta garaiko produktuen kontsumoa berreskuratzea. Horixe da Gipuzkoako Aldundiaren geurera itzuli egitasmoaren helburu nagusia. Lehengo ohitura eta baloreak berreskuratzea alegia. Gonbidapen bada azken batean, ezta? Bai sektoreari, bai baserritarrei eta baita ere gizarteari, ez? Pixka bat lehen egiten ziren bezala gauzak egitera berriro reflexio bat egin ondoren lehengo balore horiek berriro errekuperatzea. Horretarako, baserritarren eta herritarren arteko zuzeneko harremana bermatzea bilatzen da. Gizartea hausnarketara bultzatzea da xedea. Bertan ekoitzitako produktuak kontsumitzearen garrantziaz jabetzea. Gizarte batek eta herri batek bere buruaren jabe izan nahi baldin badu, nolabait bere elikaduraren jabe izan behar du. Pauso batzuk ematen hasi behar dugula, urrats batzuk ematen hasi behar dugula, eta nolabait gizartea ere kontsientziatu behar dugula. Erosketa egiten duen bakoitzean bere esku daukala aldaketa horren alde egitea, hor egongo litzake nolabait mezua, ez? Eta hor pixkanaka uste dugu lantzen joan behar dugula. Bai baserritarren aldetik, eta baita ere nolabait gizartearen aldetik. Esan bezala, egitasmoak gaiaren inguruko kontzientzia piztea du helburu. Pixkanaka bada ere, hasi dira ondorioak nabaritzen. Bideo hortatik hasita dago nolabait pauso batzuk ematen, ezta? Hori pixkanaka, ez dugu esango dena kontsumo taldeen bitartez izango denik, baina badaude beste kanal batzuk badaude zuzenekoak direnak eta erlazio hori mantentzen dena, ezta?